eguraldia landutuko eta jarraian erakutsitako egin duena erakutsiko dizuete. Portaliak esaten digu atmosfera nola da. Toki momentu batean Zer begiratu behar dugu seguraldi egiten duen jakiteko? Temperatura, ezetasuna, haizea, prezipitazioa. Temperaturak esaten digu toki batean hotza ala beroa egiten duen. Horretarako termometroa erabiltzen da. Ezetasuna airean dagoen lurrun kopurua da. Barometroa erabiltzen dugu neurtzeko atmosferarekin neurtzen dugu. Haizea mugitzen den airea da. Bi tresnak daukagu. Anenometroa esaten dugu ze abiaduretan doan haizea. Kilometro ordu neurtzen da. Eta beleta esaten digun diktatorren haizea. Prezipitazioa zerutik lurrera erortzen den ura da. Pluviometroa erabiltzen dugu jakiteko egunean zenbat litro erori diren. Euria, txingorra edo elurra. Edo elurra izan daiteke.